legebiltzar honetan ere tratatu izan duguna behin baino gehiagotan, eta proposamen desberdinak bideratu izan ditugu, ez? Kopagoak ere bere ondorio gogorrak izaten ari da kolektibo honetan, eta hori dena aztertzen ari gara kolektibo hauekin, elkarrekin, eta ikusteko hemendik aurrera ere ze gauza egin behar ditugu. Gogoratu, gure aldetik Bildu azken saiotako batean, interpelazio bat ere aurkeztu zuela pentsioen inguruan eta etor daitekenaren inguruan, eta momentu honetan mozio bat ere mahai gainean jarrita duela nolabait dauden murrizketen aurrean Eusko Jaurlaritzari eskatuz poltsa bat, funtsa bat, zerbait osagarria hemen egiteko, aurre egiteko murrizketa hori. Eta azken batean jokoan dagoena da Euskal Pentsio Sistema propio bat, gizarte segurantza eta hainbat lege eta arau hemen bertatik arautu behar diren eta ez beti Madrilek erabakitzen duenaren menpe.